Okerkale irratia. Ibaitzu. Kaixo. Kaixo, arratsaldeon, berriz ere hemen gatoz bueltan 6. programarekin. Ze kontatzea zu, Maneix? Ematezun, benetan definitiboki desagertu ginala, baina sentitzen dugu. Bai, hemen gaude bueltan. Egia esan, hainbatek geratu gaituzue kaletan barna. Esan ez... Bik edo hiruk. Aspaldian ez daukazuela gure berri. Orduan, bueno, hementxe gaude, ezta? Bai, eta ez gaude bakarrik. Bueno, zeintzu daue gurekin? Programako ezagun handiak. Bai, aspaldiko lagunak. Olakin ez edo gorka batetik. Bueno, aurkeztu zuen burua, Venga, sosainaz. Kaixo guzti hori, gorka naiz, entzule zutsua. Lehenengo 2 kapitulona bereziki, eskerostikan ez dut Ibaizu berez entzun, baina bueno... Ia erdia da, hori. Ia erdia, programazioan erdia entzun dut, eta placer bat, lehen aldi izamen Okerkaleko estudio zentraletan. Bai. Eta, bestalde? Ni roke naiz, jarraitzaile zutsua, nik denak entzun ditut, guztiak, minutuz minutu eta segundu. Borondatea da hori. Bai. Bueno, zerrekin hasi berga? Albistegia, beti bezala. Vale. Albistegia. Bueno, albistegia. Beste behin ere, Bing Noticias, ezta? Beste bing ere, behin notiziaz. Vale, oso ondo. Zerrekin hasiko gea, gorka? Ze kutsuko, albiste edo, tal? Puri-purian dagoen Zan zen baki bat, gaia jorratuko nukenik. Rosalia eta bere parejaren... Ostia, Rau Alejandro. Bai. Politika albo batera utzi duen gaia izan da. Bueno, ez dakigu hau Bing Noticiasen agertuko te den, baina bueno, kontak iguzu, mesedez, gorka? Zer dakizu honen bueltan? Ezer gutxi, enekien ez da Rosalia banekin zein zen, baina beste Rau hori ez nekin zein zen. Real Madrileko aurrelarioi bat. Raul, agian bai, baina... Eskontzekoak ziren, Eskontzekoak omen ziren eta eskon aurretik aserretu egin omen dira. Bueno, ondoren baino beto. Bai. Bueno, honekin lotuta, nola ez, Bing Noticiasen lotutako albiste bat topatu dut. Hain zuzen, bekia iturri fidagarritik hartutakoa. Izenburuak halaxe dio. Las palabras de Belén Esteban a Rosalía desde México, tras la ruptura con Rauh Alejandro. Te quiero, te querré siempre. Palabra de Dios. Belén Esteban. Itzunkigarria benetan. Itzal handiko pertsona baten hitza dira. Nik ez dakit dan deklarazio bat, unea aprobetxatuz, edo benetan pertsona berdina dan Raúl eta Belén. Raúl. Gia esan da, Belén Esteban instituzioa da, Vale, beste albisterik? Venga, bota bat. Klik. La leyenda NBA que quería luchar en Terminator 3 contra Arnold Schwarzenegger. Zua esan du, beraz. Shaquille O'Neal, el legendario jugador de baloncesto conocido por su impotente personalidad y físico, es una de las celebridades más queridas de Estados Unidos. Sin embargo, cuando era joven tenía ambiciosos planes. Más allá de las canchas de baloncesto, triunfar en Hollywood. Berriz ahotzkatu mesedez, Schwarzenegger, mesedez? Schwarzenegger. Hori igual lupea bingo du eta benda berriz programan zehar... Bakasu horretan nire alemaneko apuntak repesatuko ditut ia ahoskeran akatsikan egin. Horrelako beste hitzik alemanez goko duzuna? Ich weiß es nicht.
Eta esan nahia, Ez dakit. nazismoarekin lotutako zerbait izango ete da. Ba, espero zet modatikan pasatutako gaia da. No, Nazismoa doit hori. nazismoa. Batzuk hemen ez diente datu. Bai, Arnor Austriarra da ere. Hitler bezala. Oso ondo ekarria. Puntualizazio... Hitlerri buruzko lehenengo datua. Bueno, eta urrengo aurrera. nazismoarekin ez dugu jarraituko, momentuz. Beraz, aurrera jarraituko dugu. Puntualizazio txika, Terminatorren inguruan, Cameronek adimen artifizialaren inguruko lehen kritika berak egin zuela, esan zuen aurreko astean. Ez dut ulertu. Azaldu Azaldu pixkat? badirudi Terminator bera dala, oain horren modan dagoen adimen artifizial horren, eta berak egin omen zuen lehen kritika. Hollywoodeko errepaso honekin amaituta, agian, egokia litzateke eguraldira jotzea, ezta? Bai, beti. Eta nola ez, betiko lez, Los Angeles. Los Angeles, aingeruen iria. Bueno, eta ze eguraldi Los Angeles, Kalifornian, Non? Non esan duzu? Los Angeles. Nik Los Angeles entzutean, Segoviako Los Angeles esan Rafael uste nun. Horri buruz hitz egiten ari zinela uste nuen. Ez, momentuz ez. Bueno, ze eguraldi maneix? Guzkia. Oso ondo. Eta bihar? laino pare bat. Alô, meu povão! Vamos festejar! Inspirazioaren zakutoa. Celebrar, quero festejar essa explosão. Bueno, zakutoakin arazo bat eukideu. Ukit dezu. Bueno, nik eukidet, baina danon arazoa da. Eta kontua da, etxetik, ustez behintzat, zakutua poltsikoan nula atera naizela, eta irratiraino ez dela iritsi. Beraz, batek kalean zakuto bat aurkitzen badu, Bai, mesedez, bidali korreo bat, ibaizu podcast@gmail.com, elbidera, hori da. eta hemendik debako munipei ere helarazi nahi diegu Munipaioei, mezua. Zakuto bat topatzen baizute deban, helarazi guri mesedez. segurazki kontuan izan da gaur egungo munipak deban, diala arkautetik, hola, hausaz, debara iritsitako udaltzain laguntzaileak, ohituta ongo dira zakutuak aurkitzen, eta Bueltatzen igual ez horren beste. Hori, esan behar nun. Bueltatzen ez dakigu, baina bueno. Bueno, eta beste norbaitek topatzen baldin badu, nahi baldin badu irakurri dezala barruan zer dagon harrituta. Edo la trivial bat itia kuadrillan, edo geitzia. Gehiago bota eta berriz. Hori da, esaldi berriak gehitu eta berriz plaza sarrian bota, edo horrelako gauzan bat, ez? Hala eta guztiz, hemen tontokeriak esaten nahi ginen bitartean, lau bat gai okurritu zaizkit. Eta, gutxienez horietako 3 edo zergatik ez laurak landuko ditugu. Hemen doa, lehenengoa. Bota. Jaiegun nazional bat merezi duten gauzak edo jendea, nahi dugu. Hau da, jaiegun bat, jaiegun nazional bat. Nazionala, galdera barkatu, Nazionala zein herrialdetan? Hori ere aukeran, lagako izo. Vale. Izan daiteken nazionala, zibila edo forala. Nik San Miguel eguna ospatuko nuke. Jaiegun nazional deklaratuko nuke San Miguel eguna. Garagardo bati izen eman zion eta gure lehenengo garagardoak San Miguelak izan zion, beraz. Bueno, aurumak, akaso. Eso, indikan gu San Migueletakoa gara. Auruma gero garatu zen. Generación San Miguel, Bai. Geroxeago garatu zen eta benetan garatu, auruma. Astillero kaleko eroski indikan irik gabe zegoen, beraz. San Miguela kontsumitzen genituen. Eta eguna merezidun pertsona hori austriarra baldin balitz. Ba, ez Real Madridko defentsa David Alaba, austriarra da ere. Mozart ere austriarra zan. El día Mozart. Bai.
Urtarriako eta zazpian jaiotakoa da Mozart. Oso ondo. Eta egun berean hil zen Giuseppe Verdi. Baina Historiako kasualidade handienetakoa. San Miguel Mozart baino garagardo hobea da. Ba, Mozart deitzen den likore bat ba omen dago. Katalunian da Moritz, ez da? Bai, nik Mozart. Bueno, Manix, botatzu proposamen bat. Beti besti botatzen ta... Jo, nik 4 gai proposatu ditut, ez zaizu nahikoa Ez iruditzen baina horrekin. jaiegun proposamenen bat? Espainiar konstituzioa adibidez. Ez, okurritu zitzaien. Na. Jo, behiek. Debarren eguna. Irudimenez gutxi. Zer gutxiago. Maiatzeko 3. asteburua, Debarren eguna. Nire galdera, asteburu baldin bada zertarako jaiegun izendatu. Astelena izendatu behar da jai. Aha. Klabo eguna. Errekuperazio egun nazionala. Bueno, rekonkista. Rekuperazio, rekonkista, igual nahasgarri izan alda, eta mutrikuarrak Urduri. urduri. Edo mendarokoak. Bai. Edo arroakoak. Hau da, Edo- zestuarekin ja arazoak sortuko... Eta loro Villaviciosa de Markinakoak. Arriskutsuak oiek, kontuz. Edek zakutua lapurtzeko hautagaietako batzuk baitere. Agian beraiek izan dira, sabotaje. Errudun. Bila biziosakoak bizio bila. Bueno, beste gai bat ateko dugu? Beste bat doa. Venga. Hau txarra. Ordenagailuko teklatutik tekla bat kendu beharko bazenute inutila izateagatik zein izango zen. Hautagai asko daude. Eta nik uste bat nabarmena dela eta dela intron onduan dagoen ze kalzada, nola ditzen zain hori. Bai. Cedilla. Cedilla. Eti nahi gabe ematen zaiona. Eta gero Barça nola idaztezu. Zenbat ez idatzi zu Barça? Barcelona. Eta gero brasileñoz eta nola idaztezu? Nik Windowseko simbolorik enduko nuen. Bi daude. Egia zan, ondo, Ondo ikusi. Ni ados, baina nire ustez, ze kalzada ozen tain desan dezuten hori, bi horietako edozen baino inutilagoa da behindikan. Nazteko bakarrik balio du. Eta fletxak egotea bi aldiz. Hor egon berko zen intro bat, txikiagoa, failatzen dezunean ere intro iteko. Eta barkatu, baina Erikute konduratuko diana. Korratzen baldin bazat ere, hasierako ordenadoretako mouse edo arratoiek 3 botoi zaskaten. arratoiek ez, barkatu, xaguek. Xaguek 3 botoi zaskaten eta erdikoak ez zuen esertarako balio. Jarri zioten, pues bueno, egunen baten beharren bat sortzen baldin bada, baina, claro, urtien poderioz konturatu dira, erdiko botoi horrek ez zuela esertarako balio. Gizonezko askokin antzera gertatzen da. Bai, baita. Gai interesgarria, soberan dauden gauzak. Gero joango gera, ez dugu spoilerrik egingo, baina daukagu eskuartean horrelako zerbait. Bueno, venga, beste gai bat. Venga, bota. Botako dugu. Venga, hola, pixka dinamikoa, Venga. Vale, gure txap GPT-ko kontuen sartuko gea eta galdera aleatorio bat iteko eskatuko diogu. Bueno, a ver zer dion chat GTPek. Jarri, pregunta aleatoria. Vale, a ver, pregunta aleatoria. Por supuesto, estoy aquí para responder preguntas aleatorias. Adelante. ¿En qué puedo ayudarte hoy? Nahiko aleatorioa da, galdera. ¿En qué puede ayudarnos? Bueno, nik ez dut historia huetan ez dagat esperientzarikan eta ez dut sinisten. Ja. Beraz nik galdera arrez bat botako nioke, debar danok aski jakin dugun gauza bat, hasi nik galdetuko nioke ia ze ordutan azten didan debako jaiak. Segun eta ze ordu. Deba con V, ¿verdad? Bai. Al loro que nos vamos a Asturias. Erantzuna ez zaigu gustatuko, Nik uste beste galdera bat egin behar diogula, Bueno, Be- ez da beak indezala inteligentia galdera. hau, ez baldin badaki gauza Ah, no, hain es- obvio bat. Bueno, hemen bota digu beste galdera aleatorio bat, Si pudieras viajar en el tiempo y conocer a cualquier personaje histórico, Austria ¿a berriz. quién elegirías y por qué? Gorka, zuretzat. Galdera zaila, benetan. Zure programa izango da ordu erdi bat, buruan dakasun hori esan ezin 10 da. segundoko tartea uste madidazu, Bai, venga. Eta zergatik galdetuko zenioke? Bizargina edo zein duen, edo... Bienako norbait, akaso? Mozart ez. Gazte izan. Ez diogu pauseri emango, lasai.
Venga, jarraitu. Gero moztuko dugu. Moztuko du. Gorka, zuzenean galdetuko izu nik, nebaldin baizu beste zerbait. Bueno, Roque, zuk esan Venga, bitartean. bai, Roque, bota. Joder, Ni mantziren zainago, ez dakit. Bai, Osea, junin zaigu. austriar pertsonaia hori aizaigu programa izurratzen. Bai, bai. Osea, benetan... Ni nago jakiteko desiatzen, nor da, mantziren pertsonaia historikoa. Bai. Austriara gazo egon dia Eurovision irabazi dutena. Adibidez? Bizardun neska bat, Bigote- moen dela gutxi irabazi zuen, Austriak. Jo, horrelako apunteak ukitzea placer bada, horrelako programetan. Hau entziklopedia bat ezela da. Bueno, bisita egin beharko dugu Austriara, osar. Ez... Berandu. Eso se pentsatu que tenga recorrido, ez esan txorrada bat. Rekorridu guk emango diogu. Austriara baldin bada Red Bull edariaren... Baina, biziri dago hori ez daka historiko. Ez, oin dela gutxi hilda. Ah, bai. Bai. Bueno, eta nor zan, edo non diator edari hori. Ez dakit nola baino Red Bull edaria asmatu zuen. Galdetu Wikipediari hau txat jeteperi. Anfetamina legala. Asmatu zuen gizon horrek. Taurina. Eta egoak eman dizkiola suposatuz, santu bilakatuko lukete. Bueno, santo bilakatzeko lehenengo San Miguel bezala. beatifikazio prozesu bat jarri behar da martxan. Eta hori Eliza santuaren eta aita santuaren oniritzirik abezinezkoa da. Prozesu luze bada eta ez da egun batetik bestera egiteko. Eta badago beatorik santu izatera iritsi San Miguel. Donde va triunfa. Ez dauka informaziorik. Beraz, aurrera Pentsatzen jarraituko egote dugu. bakarrik. Buruan datorskidan esantu duanak repasatzen eren baina bakarra ez da. Beatu izan gabe, ez da beatifikatua izan. Bueno, ba, urrongo galdera bodako izut. Venga, bota. Ze kotxe da modelorik onena kotxe bomba baterako? Volkswagen bat, akaso? Gorka? Volkswagen... Volkswagen. Volkswagen, zen nahi du esan? Zu neiko alemaniar zalea zarela? Lavadora con ruedas. Uste herriaren Noski. kotxea, horako zezen. Herriaren autoa, Volkswagen. Oso ondo, Gorka. Eta orduan herriaren bomba. Herriaren kotxe bomba. Edo, bueno, edo Ford Fiesta ere. Batzunetzako fiesta bat izan daiteke... Ibiza. Ibiza ere, beste fiesta bat. Izango zen, kotxe bombeta. Panda ere. Seat txitxarro izan daiteke baita ere erantzun posible bat. Zurea ez dan kotxe bat. Edo Honda expansiba. Barkatu. Baki motorra jala baina. Ez. Onda kotxea. Kotxea ere, Kotxea kotxea ere. bai. Baina bota behar nuan. Eta fenomeno elektromagnetiko batzuk eta ere, ez? Eta mekanikoak. Ez ditzen da, Mitsubishi Pajero ere ditzen den kotxe bat. Baina izena aldau zioten. Ez, hemen Mitsubishi Montero da. Hori da. Izen komertziala aldatu zioten Espainia estatuan. Bueno, eta suposatzen dut, herrialde gazteleraz hitz egiten den herrialdetan, bueno, por motivos obvios. Nata para cocinar, nata para montar. Eta estatu batuetan ere badago lau bider lau kotxe handi bat Amasei. Durango ditzen dena. Ez nahi zagoratzen ze markadan edo... Ez que Durango asko daude, Horrelako Munduan izenekin zehar banatuta, Seat izan berdea, Seat Durango. Amerikanua da, ez dakit Cadillac edo... Cadillac Chevrolet Durango edo horreko bat. Eta hori, kotxe hona izango zen, kotxe bomba baterako. Bueno, Amerikarra galdetu behar. Eta bere linea baxuko merkeagoa dan modeloa zer da, Jurreta? Chevrolet Abadiño edo... Traña. Traño Abadiño. Traña ondo. Egia da, estatu batuarrak gehiago diala tiroak botatzekoak bomba kotxeak erabiltzeko baino. Bueno, estatu batuetan izango da, ze nazio artean bomba... Bai, baina kotxeak Son la bomba bomba. bezala ez. Bai, gehiago erabiltzen dituzte, horrela kasualitatez iritsi daitezen
Estatu Islamikoaren eskuetara edo Toyota pick-up estilokoak atzean metraileta bat jarrita. Hori da klasiko bat. Eta hori kasualidadea da, ez? Bai, baina ez gera urranditan sartuko, Atala, venga, dinamikoa izan behar da, eta edo beste gai bat ateratzen dugu, edo bestela... Ez da gai gehiago gelditzen. Bueno, urrengo atalera pasako geha. Baina, utziko dio urrokeri zerbait ez nahi pertsonaia historikoa na, oendik edatu zait, manziren pertsonaia historikoa, oendik falta zait izena abizenak. Usted iragarkietarako tartetxo bat lagaber dugula, eta bueltan... 88 segunduta gero, hemen gaude. Fahrzuster! Ja, nach Spanien reisen viele Volkswagen. nur wegen Sonne und Wasser. Westbausen gabo. Einer später, doch der andere umso eher. Fährt Richtung Spanien und packt Furzas Spachingu. den Regenmantel Ole! hier zu Haus. In Spanien sieht es nicht nach Regen aus. Die Sonne scheint bei Tag und Nacht. Das Auto. Der Himmel weiß Azule Divisionen. Bomben auf England. die Gläser, die sind Nein, vorbei. nein, nein, nein. Und jeder Bueno, iragarkietako tarte hau hartu ostean, hemen gatoz- Gure babesleen hori da, tartetxoa. Volkswagen gure babesleen tarte hau eta gero, bueltan gatoz. Hallo, we heet eus allen hier. Bueno, baleia, nahiko izan da. Bueno, eta urrengo atala zein da, Maneix? Urrengo atal berria. Zuzenean. Excusez-moi, où sont les toilettes? Pardona, chaval, ¿dónde está el baño? Im Dienste meines Volkes. Gib du jetzt deine Stimme ab. Wenn ja, On és el bany? És gratuït? для которого украинский народ, по сути дела, чужой. Y como un anuncio. Atal berri batekin gatozkizue, ezta? Bai, Atal berri honetan, gure herriko tabernetako komunak, komun publikoak, eta bar, aztertuko ditugu, gomendioak eman, gure review pertsonalak egin, gure jakintza komunean jarri, ezta? bai. Aman komunean. Zein da Amaren komunean. aipatuko zenuketen komunen bat deban? Ni historiara joko dut, eta Inaxioko komuna. Ostia. Hobeto esan da, komun zuloa. Zuloa, zen. Ez da berdina komun zuloa eta zulo komuna. Biak. Komun Fosa komun. Edo fosa septika. Antzegon, tente egiteko betiko komun tipikoa, gero bomba botatzen zenunean, dana guztitzen zalana, baina... Hori alemanek, agian. Bueno, nahikoa ja, Austriarrek. Nei Alameda ere asko gustatzen zaita. Segun-segunetan interesgarra. Bai, ez da kola hondirik egoten. Inaxioko komuna aipatu dezunez, gogorazi dira pasarte bat Txinan bizi zanuana, Txinako Inaxion. Txinako Inaxion. Hango, pues, lanetik bidatzen nagoela, hango restop baten geretu nintzen. Lestop, esaten da. Hango restop baten geratu nintzen, eta nire behar fizikoari erantzun emateko, pues, hango komunetara joatea erabaki nuan. Eta komun handia diaz, Txinan dana handia da, eta bueno, sartu nintzen komun horietara. Txinatarrak izan ezik. Komunak teorikoki garbi zeuden, baina, bueno, San Roketako komun portatil horien usain berdina zauan... Kimikoa. Txisa usain bortitza. Eta, bueno, sartu nintzen hori eta bi pasio zeuden. Albo batetara, txisa iteko komunak, eta beste eskerraldera kaka iteko komunak. Lurrian zulo bat dagaten komun tradizional hauekin. Eta ze aldetara jun zinan? Pues, eskerraldera kriston usain txarra zegoen, eta, bueno, esan
barkatu, eskubialdera kriston usaintzara esan da, eskerraldera jo nintzen, kaka iteko komunetara. Eta hoi pasiotik handi joala, konturatu nintzen bertako erabiltzaile danak eiziara kaka iten, batzuk zigarro bat eskuan sakatera, bestatzuk mobila eskuan sakatera, baina danak eizian kaka iten atia irikita. Orduan, karo, zu komunetan baren hasi joazen, komun libre baten bila, eta ikusten zen nintzun, dana txinuak kaka iten. Bueno, orduan argi zeon zein zan libre zeon komuna, ez da? Bai. Oitura interesgarra. Pasarte, orako komun bat ikustetenean beti, pasarte ez zatzegin hori burura, tortze zait. Eta batez ere, zigarroa erretziana komunian izango zen, pixka disimulatzeko usaina, eta ez? Bai, zigarroa eta mobila hori izan, eskuartean Kaferik sakatena. ez. Kafe aurrez. Bueno, eta talera bueltatuz, debako adibideren bat. Interesgarri zijoan, baina... Bai, barkatu moztea, baina atal berri bat, eta ja prostitutu dugu, atala. Beste bat oso interesantea zen, oain kao dagon tokian, igo behar zituzun eskailera de karakol batzuk komunera igotzeko. Leno, esnak salegi zen tokiaretan. Pentsa, pixkat iztu baldin bazoaz hor karakol joan gora. Baina boomerren historioak alde batera lagata, gaur egungo tabernen bueltan ze iradokizun edo ze esperientzia dituzue? Gaur egun taberna denak gutxi gora bera garbi daude. Gutxi gora bera. Bai, ez da gati. Bai, batez, niri adibidez garbitasunaren eta batez ere intimidadearen esponente nagusi bezala, adibidez, arena. Bai, ambientadorea erabili ordez, erabiltzen dituzte Euliak. Euli batzuk. Eulien aleteua. Arenari buruzot ez eta zerretxarik esango, segero goizeko iruretan egun batean jute maldin manaiz zerbezaten bila, zerbezat. Ez. Barrara joan zaitezke, komunera. Bueno, bestelako iradokizunik, edo review, edo esperientziarik? Botazuk. Bueno, nik duela gutxi ezagutu nuen Oskarbi berriaren komuna. Egia. Baina komunak ez dauka horrelako garrantzia edo berezitasunik, baina batez ere, eta hau hemendik dei egiten dizuet bertaratzeko, Oskarbiko komunetako sekamanosa edo eskuak garbitzeko gailua probatu dezazuen. Kasi garbitu baino lifting bat. Hori da. Ez dut sekula santan horrelako gailu, nik uste pizten dezu bakoitzean argindarrak salto egingo duela edo aukeratu egin behar dutela freidora eta sekamanosan artean, sekulako potentzia, ez dakit zenbat batio izango dituen, baina sekulako potentzia duen gailua. Bai, adituek esaten dutenez, sekagailu hori martxan jartzen den bakoitzean lurraren errotazio egea pare bat gradu inklinatzen da. Probatu dizue? Ez, baino probatzeko irrika sortu zait. Plan ederra, arratsalderako. Bai. Bueno, eta ja behin hasita beste adibide bat ere bota gabe ezin naiz joan. Una obra de la ingeniería, zu manzi mundu osoan ibili zehala, ez dakit noizbait ikusi zuen horrelako megakonstrukzioren bat, baina Kalbetoiko komunetako atea. Bai, bitxia benetan. Nik ez den mundu osoan horrelako aterikan ikusi. Nola atera daiteke pasillo baten kumun bat. Bai. Eta ateak horrelako mugimendu ostilante bat egiten du gutxien legeak exigiten du gutxieneko tartea usteko, beretan txundigarria benetan. Gizakiak egin dezakena. Bai. Seguru austriar batek asmatu zuen. Nik segurazki pentsatu nahi dut. Horrelako ingenieron batek en una cena de negocios kokaina konsumitzera sartu nahi zuela eta ikusi zuen nahiko estu zegoela asuntua eta bere jakintzak probestuz horrelako tramangulo bat asmatzea otu zitzaiola. Orain ere sakuto bat arteko. Bestelako jakintza Komunik.
Hombre, leheno egia esan da, interesgarria da ere Salburdiko ate egalariak. Ostia, western ateak egia da. Baina, hemendik ere, kexa bat plazaratu nahi dut. Salburdiko jabei. Dela, komunak oso ondo, jabon espuma eta nahezun guztia, baina argia automatikoa eta segituan itzaltzen den horietakoa, Ez da eskubiderik. Ez erra, pixain bitartean erdi dantzan egon behartzen taberna horietako bat. Bai, baina asko zokerro. Baizik eta txixia iten zauden bitartean argia itzali, beste norbait sartzen da, oraindik ez da itzaltzen eta gaina sustu eramaten du komunera sartzen danak. Beraz, hemendik dei egiten diegu Salburdiko... Aklaratu behar da, Salburdikoa ez dela sartu eta susto bat eraman dezakezun komun bakarra deban. Bota. Ui. Oh! Ui. Adibidez aipatuko nuke, Koskako komunak, bueno, krisketa daka ere, otra obra ingenieria, baina normalian izten ez duan krisketa horietako bat, así que susto bat eramateko moduko komuna da. Ni beste gunean esperientzia interesgarria dukin nuen Gasteizen. Komun publikoetan, 20 zentimoko txampona sartu behar zen. Estilo francés. Hori izan daiteke publikoaren privatizazio prozesua. Ba, izan daiteke. Orduan, komuna, hitz, kontzeptu bezala... Aldatu beharko litzatek. Bueno, lehenengo esperientzietan ere amaitu horrelako botere ekonomikoen funtzionamenduarekin, eta bueno, horrek arazoak ekarri zituen. Como una ola, tu amor llegó a mi vida, como una ola de fuego y de caricias. Gero, deban badago beste komun bat, bueno, uste badagola. Schrödingerren komuna. Kebapeko komuna. Pertsona bakarra ezagutzen dut, nik komun hori bisitatu duena, izan dela Kauldi Iriondo, behin esan ziola, puedo ir al baño, eta esan zioten, sí, pasa. Beraz, ustez, komuna dauka, lokal horrek, baina ez daukat inolako... Ustez, sukaldea gurutzatu behar dela. Ni oin memoria eginez, nire inguruko norbait ere juntzan komun horretara. Nik ere esango nuke baietz, baina aurreko batean emakume batek eskatu zuen. Eta ez zioten utzi. Bueno, urrengo atalera pasako gea? Austriarri buruz hitzein da. Ez dakit nolaz geran konturatu hemen lau pertsonan artean. Izaki biziduna. Pentsa, izaki biziduna. Soinuaren abiadura, gainditu duena. Egazkin batetik jauzi egin da, austriarra izan zen. Egazkin bat? Edo... Esan, sonda meteorologiko hietako bat, ez? Katxarra batetik salto egin da, lehen izakia, argiare, soinuaren abiadura gainditu zuena, jauzi librean, austriarra izan zen. Beraz, errespetua sor diegu. Iritsiko zen lurrera eta gero bere garrasia entzun. Baliteke. Herrialde txikia izateko asko mandu, Bai. Herrialde honek. Bai. Bueno, handiagoa ere izan da beste garai batzutan. Bai. Eta beste pertsonaia historiko batzuk ere hola garrantzi handikoak izan ditu. Hola Europan zehar garrantzi handia eduki dutenak, ezta? Austro-Hungariako imperioa sari zeate? Bai, noski. Wittgenstein. Hirugarren imperioa. Adibidez. Zan. De basketeko maskota. Bidean galdua. Bueno, venga, dinamismoa. Vale, kontua da. Oroituko dezutenez memoria korto plazo baino zerbait gehiago dakazuen guzti horiek. Azkenengo programan, edo aurreko programan batia behintzat, zabalik utzi genuen urrengo lehiaketa. De basketeko maskota proposamenik onenan lehiaketa. Eta de basketeko azpi sekretario orokorrak onartu zigun... Ander Albizuk. Bai. Onartu zigun kamiseta berrietako bat nahi genuen tailakoa emango ziola proposamen nahiten zunari. Eta aprobetxatuko dugu hemen dagoela de basketeko presidentea eta asesoria kualifikatu bat. Planteatuko izkizueu 3 onenak. Bueno, botako ditugu 6 puntuatuenak eta 3 onenen artean bat aukeratu beharko dizute. Beraz, eta komentatu ditzakezu bana-banan,
Laugarren postuan enpatatuta dazkau 3. Eta honakoak dira. Txipiroia, nik dakiten batek proposatu zuena, telefonoz. Salbera, Basilik proposatu diguna. Eta Betizua, Mikel Goñik proposatu. Ez dakit, ze iruditzen zaizkizuen, flojoak, ez? Eta Roque Fok. Roken idakiala karramarroa dagoa, bestia. Ez, baina hain dela urte batzuk foka bat agertu zen hor plastikarreinereko ondartzatxo horretan eta Roque izena jarri zioten. Hostia. Bai, Donostiko zentro hortara eraman zuten. Que patriot. Bueno, 3 honenekin sartuko gea. Eta ez dut urrenkeratan gelditu dian esango. Baina honakoak dira. Batetik, Potxorro erraldoia. Historia aurreko baiararen ibilbidea egin duzuenok, badakizue zertaz ari garen. Gainontzekoek, eman buelta bat errekako pasealekutik eta irakurri jarri berri dituzten Zeki pasia. karteloiek. Bai, eta inoiz Potxorro erraldoi bat ikusi ez zutenok jakin, gaur egun jadanik ez diala gelditzen Potxorro erraldoiak. Baina bai, Potxorro arruntak eta Potxorro txikiak. Noizbait ikusteko sortea. Hemen lagugu, eman buelta bat, eta Potxorrorik ikusten duzuen. Hortzear. 3 proposamenetako bigarrena, Zurimia da. Horrelako... Txaka. Horrelako rollo barrita... Gaina, laranja da. Basketen kolore korporatiboa. Esentzia, eta soberakinekin egindako zerbait da baita ere. De baskete bezala. Bastante soberakin. Amaika bateko soberakinak. Eta azkenengo, eta 3. Amaika batek saskibaloitaldia daka ere baina? Ez, txirrindularitza... Ez, horretarako dago de basket. Usteakala txirrindularitza, futbol femenino eta kapoira. Kapoira? Baita, Bueno, eta azkenengo proposamena izango da zigarroa. Erabakia Rockeren esku utziko nuke, baina asesoriaren gomendioak entzun eta gero. Potxorro erraldoia, Zurimia edo zigarroa. Bueno, eta deliberatu alduzue? Ez dakit ni asesorerik gabe galduta. Beti bezala. Venga, Gorka. Erantzukizun handiko erabakia da, Bai. Ezin da momentu batetik bestera hartu. Neri aste honetan iritsi zait beste planteamendu bat egitea. Osea, pertsonaia historiko bat dagoen deban egiteko honena. Agian behar dugu maskota baino gehiago. Datorren urteari. 3 maskoteroak. Venga, deliberatu egin behar dugu, irabazle bat behar dugu eta. Niretzako txipiroia esan horrela. Narkatu, baina 3 honenen artean mesedez. Ibaizu komunitatearen erabakiaren aurka zabiltza. Dazkazue 10 segundo. Mentzat ez da eredu egokia gaur egun zigarroa. Nik uste... Zurimia ere ez da osasungarria. Eta rain freskoa. Ez que nik uste potxorro hori... Potxorroa izan behar. Oso ondo hori da justo entzune genuena guztio. Bueno, orduan... Potxorro erraldoia? Ez dakik zer da. Nik ere ez dut zain. Bizitzan bat ikusten da normalian. Eta irabazlea Lagun. Zuretzat de basketeko kamiseta. Helarazi zure talla Lagun Urnietatik Potxorro erraldoiarekin. Ey, marqué tu número, voy de vuelta del otro lado. Ustekabeko kolaboa. Estoy cantando y se me escapa tu nombre. He intentado olvidar, pero no creo que funcione. Gaurko hontan ustekabeko kolaboak benetan gu harritu gaitu. Bai? Guk bea harritu ordez. Eta kontua izan da, Zapatu Azuleko gaueko, ordu txikitan. Ordu txikitan, bai. M. Aznalek korreo bat bidali zigula. Baina, aprobetxatzen dut, ona sartu naizela, Lagunek bidali zigun korreoa idazteko zen Lagunek korreo bidezintzun proposamena eta hau da. De basketen maskota mozorroa Potxorro erraldoia
ez dut proposamen gehiago egingo, hau irabazlea da. Behin hori esan da. Bai, jarraitu, mesedez. M. Martin. M. Martin, hori da. Protección de datos, hostia. Venga. Egunon, polemika sortu aldun gai bat aurkeztu nahi dut galdera moduan. Euskal kulturatik zeo zer kendu behar bazenuke, zein izango zan? Eta bere proposamen nahi du. Nere ustez, txistua. Asko sentitzen dugu, zapato azulen txistua jotzen egontzan morresko bergatik. Eta batez ere... Inigo Urkullu gatikan. Txistu bai. jol sale amorratua. Eta kalez-kale txistulari taldeagatik. Eta estatuko gorputz, eurtasun gorputzak txistu asko jaso duten jende izaki. Hemendik agurbero bat, Altzibar sendiari ez da. Eta bertsolari txapelketan nagusian sarika banaketara altxatzen diren Kutxabankeko ordezkariei. Eta nola Real Madrideko jokalariei? Ni txistuari jarraituz, oain dela gutxi kaleskalekoekin... Tambolina. Eukitako elkarrizketa batean, beraiek ere asumintzen zuten, inorrek ezuela gustoko. Txistua... Behaietako inorrek. Ez, beraie, oza, jendeak, baina azkenean beti jendeak eskertu egitezuela beraiek irtetzea. Izan daiteke ibaizu bezala, oza... Bai, hori da. Gutaz aparte inorri ez diola grazia. Eta inork ez duan hartuko, ibaizu entzuten dula, eta gutxiago mutrikuarrek. Ba, igual antzeko zerbait gertatzen da. Venga, horka. Twin Melody abeslariak. Donosti guadia. Baina euskal kulturaren parte, ez da? Pues sakonki. O Kainakai. Kainakai, hostia, gai konfliktiboa. Kensazpik. Hori ere euskalduna da. Kainakai, Operación Triunfo OT-ko kastinan agertu da. Bai, baina bota zuten. Eusko Jaurlaritzaren diru laguntza etzan nahikoa izan, eta orain beste finantzazio iturri batzun bila... Eusko Jaurlaritzai buruz hitz egiten hasita, bulego. Baina, dana musikan ezin gara zentrao, Bueno, nik Fermin Muguruza sartu nahi non hortan. Venga, musikaz aparte. Nik El Conquist kenduko nuen. Hori jakendu dute. Bueno, segeio. A ver. Ilaski Serrano, ere. 2.127 euro! Hau, igual, lehiaketa modura planteatu genezak, ez da? Edo tamborra da. Hori frantzesa da, ez? Desagradablia bada, beraz, frantzesa izan daiteke. Bueno, segeio, Manzi, esan. Nik kenduko nituzke goizeko zazpiretan, debako jaietan, pasatzen dian dutzainen horiek. Beraien jatoria berdin zain, niri ezetan gustatzen da. Goizeko bostetan hori sartu eta goizeko zazpirak eta laurdenetan 120 dezibelioekin herria esnatzeko erabaki hartu izana. Nik uste neurri hori hartzen duena, agian herritik kaleratu izango dela, Gorka, benetan handietan sartu zara. Zeizea zu zazpiretan lo. Zu aspaldi etzala jorganatea. Aitazea eta no mientas. Baina, bueno, berdin dio, goizeko zazpirak ez dira dultzaina jaretik josteko bitzeko orduak. Bueno, nik uste, ibaizu komunitatean baino, emaila irekiko dugula bestelako proposamenak jasotzeko, landu zuen irudimena eta proposatu iguzue zer da, eta arrazoitu nahi badezue, zer da euskal kulturatik kendu beharreko elementua zuen ustez. Kentzeko premia gaien daukana. Eta, bueno, igual programa despeditzeko ordua, orena, iritsi zaigu, ezta? Bai, eta beraz, zein da pertsonaia historiko hori ordu eta gero, pentsatzen daramazun denborago guztia eta ero, zein da proposamena? Buelta asko eman dizkiote buruari, pertsonaia historiko garrantzitsuak izan dira azken mende honetan, batzuk positiboak, beste batzuk oso positiboak, eta beste batzuk ez hain positiboak, baina agian egin geratuko nintzen, zeren bere esan famatuenetako bat gaur egun horrendikan pilpilean dago. Deunok dakizue esan nahi da. Basoritxarez gure gizartean horrelako jendearekin topo egiten dugu eta bera, ni askotan berataz akoratzen naiz. Eta printzipio horiekin amaituko dugu.
Bueno, zea bestikin amaitu berregu programa? Bueno, gure babeslearen unea iritsi dela uste dut. Hemen Bai. ditugu gure teleberriko lankideak berri emateko prest, eta Igual, leku utziko digo beraieri. leheno jarri egun iragarkian kopia-pega bat egingo dugu, ez? Despeditzeko. Venga, bai, ados. Vale? Bai. Ikaragarri. Erositak. Ikearri. Farzuster! Ja, nach Spanien reisen viele Euro. Reisen viele Volkswagen. Nur wegen Sonne und Wasser. Westpausen gabo. Einer später, doch der andere umso eher. Fährt Richtung Spanien und packt Furzas Spachengu. den Regenmantel Ole! hier zu Haus. In Spanien sieht es nicht nach Regen aus. Die Sonne scheint bei Tag und Nacht. Das Auto. Der Himmel weiß Azule Divisionen. Bomben auf England. die Gläser, die sind Nein, dabei. nein, nein, nein.